kideak aurkezten. Bueno, hango izkinean Aitor Jauregi daukagu. Aitor Jauregi Barakaldoko udaleko gizarteratze sekzioko burua da. Ondo dago, horrela Aitor? Vale, Aitorrekin erlazio ezberdinak izan ditugu, zerbitzu hauen garapenerako, eta bueno, hor gabiltz lan egiten, esaten nuen bezala, politikoek kontutan hartzen duten edo guzti hauek, eta horrerantzean, aukera gehiago dauzen hango herrietan edo hirietan ere. Bestalde batetik, Joseba Zalakain daukagu. Joseba Zalakain zizikerketa eta dokumentazio saileko zuzendaria da. Zizikerketa zentrua Egia Kareaga Fundazioko zentrua da. Eta gurekin lan egin du, adibidez, etxebakotasunaren aurkako estrategiaren garapenean, kontakizun ezberdinetan ateratzen diren ikerketetan ere, eta orduan, nahi genuen bere ikuspuntua ere mai honetan eduki. Bere alboan, Borja Agirre Zubetxe elkartetik dator, gizarte langilea da, baina beste gauza batzuk ere, eta orduan Borja Agirre gure lankidea izan da urte askotan, eta orduan bide hau jorratzen hasi ginenean Borja ere handik zebilen, eta bere inputak edo, bere sarrerak ere izan zituen momentu haietan, eta gero bere elkartean ere, Zubetxe elkartean, bide laguntza ere jorratu dute, eta orduan bere ikuspuntua oso interesgarria iruditu zaigu. Eta nire eskuman, Raquel Olaso, Bilboko udaleko gizarteratzeko eta gizarte premietarako sekzioko burua da, eta ere gure lankidea izan dagoa duela urte pilo batzuk Caritasen, eta denon artean olako elkarrizketa bat hastea proposatu genien. Galdera batzuk ditugu, ez dakit aurrean daukazuen, nik azalduko dut lehenengo galdera eta hasiko gara horretaz hitz egiten. Igual lehenengoz hasiko gara Aitorrekin eta gero ja mugitzen da, nahi duzuen bezala. Lehenengo galdera, etxegabekoen arloan, guk arlo honetan egindako prozesuarekin, zer uste duzue ikasi dezakegula beste prozesu batzuetarako? Mikroa. Egunon guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik Joseba eta Caritas. Ia ondo ulertu dudan. Esperientzia honetik, zer ikasi dugun beste esperientzia baterako, Joseba? Holako zeuzen, bai. Zer atera dugu beste esperientzia batzuetarako guk bizi izan duguna? Nik apuntatu dut zure esposaketa bukatutarakoan apuntatu dudan izan da eraginkortasun politikoa lantzea, ez? Uste dut hor dagoela kontua. Behin laguntza metodologia berez, oso metodologia erabilia da, ez? Gizarte lanean, gizarte lana kontzeptu orokorrean ulertuta, ez? Gizarte langile gaitik eta gizarte ezitzaile egite gai. Orduan, beraz, metodologia hau nik uste dut oso zabela dela, baina era berean gitzi erabilia edo gitzi sakondua, ez? Orduan, metodologia hau lan bihurtuta eta kontuan izan da marko legala badauka non kokatu, ez? Nik uste dut ez dela ondo edo nahiko baloratutua izan lan egiteko era hau, ze gizarte langileak esate baterako udaletxetan
lan aukera hau printzipioz badukate, gertatzen dena da, sistema montatuta dagoen moduan eta eran oso zaila dela, ez? Oso zaila dela hirira irtetzea eta hiritarrekin lan egitea metodologia honetatik. Orduan, metodologia hau, uste dut, arlo honetan, gizarte arlo honetan ezaguna dela eta giltzaren esperientzia kontuan izateko dela sakoneran. Hori uste dut dela niretzat gakoa, ez? Azken batean, pertsona profesional bat lagungarri egoteko denbora eman behar dago, ez? Eta non dago kontua, eraginkortasun politiko horretan, ez? Josebari pasauko da txekitza. Nik hemen aipatuko dukena gero aterako dira beste gai batzuk eta arazoak eta baina niretzako nik azpimarkatuko dukena da metodologia honetatik, laguntzaren metodologiatik eta batez ere giltza programak egin duen apostu horretatik batez ere beste gizarte zerbitzuen beste esparruetan egindan moduan hemen individualizazioa edo pertsonalizazioa dagoela hemen oinarrian, ez? Batez ere kontu ez dela pertsonak baliabidei egokitzea, baizik eta baliabideak pertsonari egokitzea. Eta hori organizazioetan oso zaila da. Azkenean, organizazio guztiak, eta ez bakarrik gureak, tabernak, enpresak, denak, azkenean antolakuntzaren, organizazioaren, enpresaren beharrak eta baliabideak eta aukerak eta posibilidadeak dira askotan ordutegia jartzerakoan, mila gauza egiterakoan, azkenean ez da kliente edo erabiltzailearen ikuspegia, baizik eta profesionalen eta antolakuntzaren ikuspegia eta baldintzatzen dutena, ez? Eta gizarte zerbitzuetan beste adinekoekin lanean edo ezgaitasuna duten pertsonekin lanean nahiko argi ikusi izan azkenean baliabideak egokitu behar dela pertsonaren beharrei. Eta hori bazterketaren eta etxegabekoen alorrean asko ere zailagoa da. Baina nik uste nahiko argi ikusten dudala, bide laguntza modu honetara bakarrik egin daitekela pertsonalizazio hau, eta modu honetan egin daitekela lana pertsonaren ikuspegitik, beti esaten duguna oso erresa esatea, baina oso zaila egitea, pertsona zentroan jarrita, eta ez antolakuntza edo entidadea edo antolaketa zentroan jarrita. Nik uste hori dela elementu klabena eta garrantzitsuenak benetan kontuten hartu beharko gaukera. Bai, Josebarekin esaten duenarekin, nire ustez, bide laguntza metodologia oso erraza da ulertzeko eta zer daude. Badago, bi metodologia mota, ezta? Zuk jartzen duzu erdian errekurtsoa edo jartzen duzu erdian pertsona. Jartzen baduzu erdian errekurtsoa, pertsona moldatzen da, zuk badakazu arauak, badakazu errekurtsoa, ezta? Pisua, eguneko zentro bat, nahi duzuna, eta pertsona moldatzen da, edo kontrakoa. Zuk badakazu pertsona bat eta errekurtsoak moldatzen dira pertsona duen beharrei, ezta? Dira bi metodologia motak, eta ojo, biak onak dira, batzutan pertsona errekurtso zehatz batzuk behar dituzte, eta listo. Justo egon pertsona behar du etxe bizitza bat, edo behar du laguntza legal bat, edo horrako zerbait, biak izan daiteke honek. Baina bigarren motatako metodologia, nik esango nuen etxe gabeko pertsonekin edo bazterketa sozialan dagoen pertsonekin gauza berezi bat bihurtzen da. Kontutan hartu behar dugu pertsona horiek kanpoan daude. Ez daukate loturarik gizartearekin. Erroldarekin badakate arazoak. Ez dakigu ze instituzioa hartu behar du ardura beraiekin, ezta? Orduan, dira pertsona batzuk limbo baten bizi direla, eta hori limbo horretatik ateratzeko olako metodologia inoiz baino beharrezkoa da, ezta? Horregatik nik esango nuke olako pertsonekin bereziki interesgarria da metodologia hau. Hortaz aparte, nik uste dut, bi metodologia horiek leku guztietan ikusten dira, enpresetan ere ikusten dira, eta gehiago ikusten da
orientación al cliente edo lako zerbait. Gero eta gehiago enpresak egiten dute bezeroak ikertu, zer behar dute, nolakoak diren, tal, eta horren inguruan eraikitzen duzu zure produktua, ezta? Osea, ez da zerbait orain batean asmatu duguna. Bakarrik saiatzen ari gara egoera honi aplikatzen. Kaixo, egunon. Ni guztiz ados nago esan duzuenarekin, bai ikusten dut Aitorrek planteatu dagoela, politikoaren aldetik dagoela aldaketa bat egin behar duguna, baina bestaldetik guk profesionalak bezala txip aldaketa bat egin behar dugula, no? Ohituta gauz beste modu batean batzutan lan egiten pertsonekaz, eta pertsona bera izan behar da, protagonista, parte hartu behar da, bai bere egoera ulertzen, planteatzen, diagnostikoan, planetan, no? Eta askotan diseinuak egin doguz eta ere sinatu dabe, eta hori ez da partaidatzea edo azkenean protagonistak eurek izan behar direz, eta gu alboan egon da. Bai, pentsetan dut askotan jarri doguz beti tildeak edo ezgaitasunekin, mugekin, orduan txip aldatzen badugu bai ikusi behar dugu pertsonak daukan gaitasunak, errekurtsoak eta gana hori aktibatzeko. Da pertsona beste modu batean begiratzea eta alboan egotea. Eta bai, etxerako lanak egiten hau prestatuteko egon nintzen, dekretua ikusten eta prestazio bat bezala gertzen da bide laguntza. Badeko bere garrantzia eta nik pentsetan dotea danok ikusten dugula, no? Zelan da gizarte zerbitzetatik daukagun prestazio egiazkoena, bereizgarriena eta da erlazioa egiten dauena laguntza hori. Eta nik pentsetan dut hori oso garrantzitsua gala. Borjak esan dauen prozesu ezberdinek egin behar duguz eta ikusi behar dugu pertsonagaz zegoeratan dagoen planteamendu bat egiteko eurekaz. Vale, igual sartu dituzue ja zelan ikusten duzuen metodologia eta orduan, ez dakit hortik zer gehiago esan nahi duzuen edo zati hau izteko zein arazo ikusten duzuen oraintxe bertan, igual sakondu apur bat gehiago honetan, zein arazo ikusten dituzuen oraintxe bertan metodologia honekin lan egiteko, edo esan duzue ja, badago prestazio bezala egia da, dekretuetan, eta baina Aitorrek ere izan du denbora kontua, gizarte langileak bide laguntza egiteko bere hartatzen dituzten pertsonekin. Beste arazorik edo zeo zer nahi baduzue honetaz esan? Bai, niko garruten hau udal zerbitzuetan, eta udal zerbitzuetan dakizuenez, burokrazia dekogu, gure mugak dekogu be, eta azkenean dekogu zen denbora, ordutegia, ratioa, bas dau erresten olako interbentzio bat egiteko. Aldatu behar dugu txipa, aldatu behar dugu dekogu zen zerbitzuak, batzuk badauz egokituagoak, eta aldo horretatik direz nik ikusten dodazan muga gehienetan. Txubietzen aplikatzen dugu moduan, bide laguntza prozesua badago arazo batzuk, eta arazo nagusia da malgutasun asko behar duzula. Claro, zu badaukazu pertsona bat eta rekurtso guztiak moldatu behar dira pertsona honi, ezta? Malgutasun asko behar dituzte zerbitzuerik errekurtso horiek. Batzutan rekurtsoak arauak aldatu behar dituzte, beste batzutan pertsonak bere jornadak luzatu behar dituzte, igual igande baten lan egiteko, beste batzutan, ez dakit, horako malgutasunan egoera praktikoetan ez da bate erraza eta da esportzu bat. Guk beti esaten dugu, hobe da, horako bide laguntza metodologia lan talde bat aurrera eramaten badu, baina inguruan horako egitura handi bat eduki behar du. Guk adibidez, badaukagu talde bat, Zubietzen, baina horren inguruan Zubietxe osoa, gure egitura osoa, prest dago pertsona horiek laguntzeko. Nolabait momentu baten behar dute pertsona bat bi egun pasatzea eguneko zentroan egoera berezi batzutan, hitz egiten da eta egiten da.
Orduan, horregatik, nik uste dut metodologia ondo jorratzeko badago beste arazo batzuk, baina importantena da malgutasuna. Bueno, nik baditut apuntatuta zailtasun batzuk ezagitze puntuteraino zailtasunak, nik ikusten ditudan zailtasunak diran metodologia honenak edo orokorrean bazterketaren eta etxegabekotasunaren inguruan dauden politika guztien zailtasunak, ez? Eta zaila egiten zait ezberdintzea, baina nik uste hiru bezala aipatuko nituzke eta Josebaren hitzaldian atera direla uste dut, alde batetik da pentsatzea ze baliabide ditugun laguntza horri hornitzeko eta laguntza hori eduki bat emateko. Azken batean nik pentsatzen dut, eta nik ere ez daukat beste maikideak daukaten esperientzia harreman zuzenean, baina erabiltzaileak pertsonak askotan ez dira etortzen gizarte zerbitzuetara bide laguntza eske. Beste gauza batzuk eskatzen dituzte, eskatzen dute diru laguntza, dirua, eskatzen dute etxea, eskatzen dute lana, eskatzen dute janaria, bazkaria, afaria, baina beraien eskaria gutxitan uste dut izango dela, bide lagundu nazazue bidean. Orduan, alde horretatik, ja, badaukagu, gizarte zerbitzua gainera askotan esan dugu, egin izan hori dute, beste zerbitzu guztiak egiten ez dutena. Etxe bizitza eman, dirua eman, askotan heziketa ere eman, baina ez dugu ulertu eta nik uste zaila zaigula sistema, gizarte zerbitzu sistema bezala jabetzea eta gure lana benetan batez ere laguntza hori dela, bide laguntza hori dela. Orduan, zentzu horretan, bide laguntza dela prestazio, Rakelek esan duena, bide laguntza dela benetako muina, gizarte zerbitzuaren lanaren muina hori ulertzean ikusten zaila dela politikarientzat, profesionalentzat eta askotan erabiltzaileentzat ere, ezakize puntuteraino hori da antzematen duten benetako beharra, ez? Gero, beste bigarren honekin zer ikusia daukana da, ze bidetan laguntzen diegu, nolako ibilbidean, ze baliabide ditugu ibilbide horri forma emateko. Ze baliabide etxe bizitza mailan, diru laguntza mailan, enplegu mailan, alternatiba okupazionaren mailan, orduan, bide horiek egiteko baliabide batzuk behar dira. Bide laguntza bakarrik ez gaitu inor ematen, ez baldin baditugu baliabide batzuk non ibilbide horiek gauzatu. Eta nik uste ere hori arazo bat dela. Gero, beste arazo izugarri handi bat ikusten dut, guk askotan jarri dugu mahai gainean, baina da, alde batetik gaur egun Euskadin daukagun estruktura kompetentzialak eta eskumen banaketa udaletxen eta foru aldundien artean, nik uste olako lan pertsonalizatua asko zaintzen duela. Inoiz ez dakigu oso ondo, baliabide batzuk eta funtzio batzuk udaletxeak, foru aldundiak, Eusko Jaurlaritzak nor bete behar dituen, da hor nik uste sekulako arazo bat dago, eta arazo horrek eta eztabaida horiek eta akordio falta horiek sistema guztiak artetzen dutela. Eta batez ere, horren gainean dago bi logika ezberdin daudela. Administrazio publikoak ez du lehen aipatu duguna egiten, ez du erabiltzailearen logikatik lan egiten, baizik eta administrazioaren logikatik. Eta administrazioaren logika, Rakelek egiten du lan udaletxe batean, nadi baino hobeto ezagutuko du. Baina administrazioaren logika burokratiko bat da, eta baldintza batzu daude, paper batzuk, seio batzuk, interventore bat, eta logika oso ezberdina da. Eta Borjak esaten zuen malgutasun hori emateko logika burokratikoa gauza askotarako beharrezkoa dela, ze baliabideak ere ezin dira edozein diretan, baina logika administratiboa eta erakunde publikoen logika eta pertsona batek bere ibilbidean behar duen malgutasun hori uztartzea oso zaila da, eta nik ez dakit hori posible den egitea. Zerra asko, heltzen edo hurbiltzen ari gara helburu horretara, baina bi logika, Begoña Pérez Eransuz, Nafarroako irakasleak esaten zuen que hay una lógica de despacho eta una lógica de intervención. Eta hori bi logika horiek uztartzea oso zaila da. Eta azkeneko arazoa nik ikusten dut eta garrantzizkoa Josebak ere aipatu duen kontu batean. Josebak esan du
bide laguntzaren helburu ez dela sentatzea. Eta askotan politikoek, iritzi publikoak eta langileek ere askotan oso barneratuta daukagu sentatzearen figura hori, ez? Eta hori, adibidez, diskapazitateekin ere pasazan eta modelo aldatu zen, oso modelo medikoa zen, pentsatut jendeari betaurreko batzuk jarrita edo gurpil aurki bat jarrita sentatuko zela, konturatu ziren arte, etzela bakarrik jendeari errehabilitazio eman, baizik eta inguru aldatzea, eta gizarte baldintzak aldatzea, gizarte baldintzak errampa, gauza bat da, pertsona bati aurki bat ematea, baina askoraz hobea dela errampa bat jartzea, ez hori argi dago. Eta hori gure munduan, bazterketaren munduan ez da egin, ez? Hor badago, oraindik jende asko pentsatzen duena, pertsona hauek sendatu egin behar ditugula gaixotasun batetik. Eta ikus honek esango nuke asko esaten ez dugun gauza bat, hartu dugu gizarte inklusioa helburu bezala, eta askotan, nik uste guk nahiko argi daukagula, askotan bizitza kalitate minimo bat garantizatzea edo bermatzea nahikoa izango litzatekeela. Pertsona askorentzako, Josebak esan du, gizarteratzea gauza asko izan daitezke. Eta beti pentsatzen baldin badugu gizarteratzea dela bihurtzea, ez dakit, ofizina batetan lan egiten duen pertsona batetan, hori ez da posible pertsona askorekin. Orduan, pertsona askorekin, hemengo maila honetan dauden erakunde asko egiten duten lana, exigentzia baxuko pisuak, kalte eta arriskuak urritzeko ikuspegiri, hor kondizionaltasuna aldatzea, azkenan gizarte zerbitzuak oso kondizionala izan dira. Eta izan dira, txintxo portatzen den jendea lortzeko eta laguntza merezi duen pertsonari gaina laguntza merezi duten pertsonei zuzenduak. Orduan, hor nik uste egiten ari garela aldaketa bat, baina aldaketa hori, kontzeptu eta filosofia aldaketa hori, nik uste erakundeek nahiko, eta erakunde politikoak nahiko barneratuta daukagula, baina poliki inposatzen. Bueno. Bueno, uste dut ya dana esan dugu ahora. Bueno, ni azkenetik hasita testuinguruaren kontuena, ez? Egia da, bide laguntza kokatu behar dugula testuinguru baten, eta Joseba komentatu dabana, baliabideak oso importanteak dira, oso garrantzitsua dira. Hor, apur bat testuinguru hau markatzeko, gizarte zerbitzuen legeak eta batez ere dekretuen zerbitzuen zorroa 2015an aprobatu zena ja markatu zuen zentzu zen zerbitzuak, lan metodologia bai Raquelek komentatu dabana, ez, zerrako importantzia daukan bide laguntzak, eta gizarte zerbitzuak hiru zutabe importante, ez, jartzen dago bere legean, ez, bata da gizarteratzea versus bazterkeria, bestea autonomia versus menpekotasuna, gehien bat adinekoekin, baina hortik be aparte badago, eta gero protekzioa be aurrekin, baina hori be lantzen da beste pertsona gaineko berritzenak. Orduan, kontua da, azkeneko biak, bueno, iaia ez dut esango oso landuta zirela, baina menpekotasun kontua, desprotekzioen kontua, administrazioak esku hartu dago ja oindala urte asko, ez? Umeekin, aurrekin lan egiteko lantaldeak 80 hamarkadan sortu ziren. Menpekotasun legea indarrakin sartu zen, gero naiz eta hor apur bat kiliko dago ditu, baina administrazioen logikatik hiru esparru horiek lehenengo biak, adinekoentzat esaterako, etxebizitzako zerbitzua edo egoitzak. Horako zerbitzuak ia struktura montatuta dagoan, ez? Eta dago, nahiz eta hobetu behar. Eta desprotekzio eta protekzio maila horretan, bai, zer gertatzen zen, hiriburuak enduta, bazterkeria eta gizarteratze lan hori administrazioen ez egoera ezer. Eta orain ia asko dago egiteko, ez? Orduan, testuinguru horretan,
Eta bide laguntza planteatzen dugun kontuan, claro, bide laguntzak ze baliabide dauzka inguruan. Ba, ez dauka baliabiderik, orduan ja oso hau hasten da, ez? Hiriburuak kenduta, besteok ez daukagu ezer. Eta orduan zer ari da gertatzen? Ba, baliabideak jartzen ari garela. Orduan, claro, baliabide barik, ba, azken batean bide laguntza ez dauka, apur bat behar dagoen indarra, ez? Horraitik, hau, eta apur bat administrazioen konpromisoa, nik uste dut azken batean, dekretuak lagundu dagoela, ez? Eta obligazio moduan hartzen dela, eta horrek, lagunduko dagoela apur bat ide honetan jarraitzen. Vale, ez da ezer gertatu. Hau harina, bide laguntza kontzeptua bakarra da, uste duzu bakarra dela, bide laguntza motak daude, zeintzuk dira ereduaren mugak, muga batzuk ja planteatu dituzue, baina nik bai pentsetan dut, zelan zen galdera, benpetu inaz, botak dagozela, eta bai pentsetan dut, zuke aipatu dozuz kontingentziak aitor, baina bai pentsetan dut bide laguntza baliogarri esan leiteke dozen kontingentzietan lan eitzeko, no? Ze agian ez da mugak balaude, adingabekoekin igual ezin dozu martxan jarri, inkapazitazio batean baldin bazoz ezin zu erabili, baina igual, naiz eta berez bide laguntza kontzeptua soa ez erabili bai gauza batzuk hartu nahi doguz modelotik, ez da? Parteak da etzea, pertsona erdian jartzea, guzti hori erabili dugu metodologia metatik, mugak jarri behar doguz. Legeak markatzen dizkigu, interbentzioak baita, baina bai erabili dugu. Eta holan da, kontzeptu bakarra nik ez dut pentsetan, baina bai hori, metodologiatik hartu nahi dugu zen ardatzak edo pausu batzuk martxan jartzekoen eta interbentzioan erabiltzeko beste pertsonekaz. Bai, ez dakitea, zer ikusi asko lideko honegaz, baina bai esan dozunean lehen hau etxe bizitzako kontuak zirela eta bai hartu behar dugu beste sistemetatik hartu behar dugu errekurtsoak martxan jartzeko eta gertatzen den askotan direz ze lehentasunak dekogu zen martxan jartzeko lako metodologiak edo lako interbentzioak, no? Ez dakit, etxe bizitzakoa. Azkenean, hainbeste pertsona gure gizartean dekogu zen krisiarekin eta goerarekin lehentasunak eman behar dizkiegu. Hemendik argi ikusten dugu etxegabekoen egoera lehentasunezkoa dela. Baina gero, segunetan nogazitze egiten dozun ikusten dozu lehentasun asko dagozela, no? Eta zelan erabiliran dugu zen errekurtsoa guztiontzat, hori badeko eta eragin politika handia badeko, no? Zelan moldatzen garen deko guzen arazoak aurreiteko eta pertsonak erdian eukita. Ez da bat ere erraza. Bai, nik esango duen olako bide laguntza egiten da nolabait leku askotan. Azken finean, sistema asko bi maila dauzkatzen, ezta? Adibidez, zu medikoaren gana joaten zarenean, badaukazu bi mediko mota. Lehenengo joaten zara mediko de cabecera, ez dakizan esaten den euskeraz. Eta gero zerbait berezia behar baduzu, espezialistaren gana joaten zara, ezta? Zure lehenengo medikoa egiten du olako bide laguntza, ezta? Berak bidaltzen dizu eta gero galdetzen dizu zelan, zeintzuk dira emaitzak, eta zure bizitza osoan egiten du bide laguntza osoa, ezta? Bai, niretzat konparagarriak dira, eta, medikoa nola da, bestela ez. Batezio aldetzu edo ez? Eman aldizu botika
baino lehen, edo zuke esan aldazazu, zelan sentitzen zaren eta zer dekozun horre bai eguko zen, no? Horixe nahi dut. Esan nahi dut, hori desberdintzen esela da lehenengo medikoa eta espezialista. Eta sistema guztietan agertzen da hori. Badakazu rekurso espezializatu batzuk, baina behar duzu norbait atzean, epe luzean zurekin dagoena. Eta hori zerbitzu zuzetan agertzen da, sistema berdinez da. Nolabait, niretzat hori da bidelaguntza mota bat eta pertsona zentuan jartzea eta ondo egin dago. Gero, egia da, gero Josebak aipatu du eta besteak administrazioa eta hirugarren sektorea logika desberdinak dauzkate. Ez duket esan nahi guk nire ustez hemen badaukagu hor instituzioetan lan egiten duten pertsona pakitas el sombrero eta hortik kritikak ez dute egingo alde horretatik gertatzen dena da sistemaren logika, eta sistemaren logika bere logika dauka, azken finean pertsona horiek badaukate oso ardura zuzena, zerbait gertatzen bada, beraiek agertuko dira egunkarietan arduradun bezala, eta ez besteak. Eta normala da, sistema administrazioan olako, ez dakit zer den esan, ardura itxiak hartzea. Nik badaukat ardura hau, eta oso ondo neortuta noraino heltzen den nire ardura. Eta hemendik aurrera da zure ardura, eta hori oso ondo mugatuta, eta daukaguna da laukitxoak eta bakoitzak badauka berea, ezta? Bere logika dauka, azken finean beraiek badaukate ardura gehiago, eta holan funtzionatu behar da. Eta hori izan behar da gizartearen ardatza gainera. Gertatzen dena hori malgutasuna lortzeko, hirugarren sektorearen papera eta nik bete esaten dut salbuespenak artea bihurtzen dira. Pertsona batzuekin salbuespen batzuk egin behar dira, gauzak lortzeko eta arauak eguneko betetzen baditugu ez gara heltzen oso urrun pertsona batzuekin. Orduan beti salbuespen batzuk behartu behar dira, telefono hartu, behitu, psikiatra hau nire laguna da eta konfiantza daukat eta galdetuko diot ezak zerbait. Gauza horiek egin behar dira. Bestela sistema ez du funtzionatzen, nire ustez gutxienez horoko pertsonekin, bazterketa sozialarekin hitz egiten egin ez. Orduan, gauza desberdintasun horiek importanteak dira nintzen. Nik egia esateko ez dakit era ezberdinak dauden. Nik argiago ikusten diot zen muga dituen eredu honekin eta zer ikusten dut lehen aipatutarekin. Eta ja esan dira gauza asko. Niretzako muga handi bat da alde batetik denbora eta jakitea eta argi ukitzea bai hirugarren sektorean eta bai erakundeetan bidelaguntzonek denbora behar duela. Eta ezin dituzu milaka pertsona lagundu era berean eta momentu berean. Orduan, pentsatu behar dugu honek denbora behar duela eta langile edo laguntzaile edo bide laguntzaile asko behar dituela. Bigarrena da, nik uste dut formazioarena, eta hori agian zuen jakingo dezu hobeto, baina nik uste dut gaur egun bide laguntza oso artesanala dela. Eta bakoitzaren gaitasunak, pertsonalki dituen gaitasunak, baina ez dut uste formaziotik, unibertsitatetik eta beste erakundetatik teknikoek benetako forma, eta ezakitere erakundeek zenolako formazioa eman dezakete, baina uste dut oraindik ere bide laguntza oso bakoitzak lortu duen artea edo gaitasuna den, eta ezakitze puntuteraino hau formazioaren bitartez hobetu dezakegu, baina seguru asko hor badaukagu gutxune handi bat. Niretzako beste muga importantea da, Borjakoren izan duena da, kondizionaltasunarena. Azkenean, baldintza bat jarri behar dira, eta jakin behar da, baldintza horiek gestionatzen jendearekin. Eta horregatik uste dut beste diskapazitatean edo pertsona nagusien munduan erresago dela, baztertzerako prozesuetan kondizionaltasunaren kontua eta salbuespenak eta exigentziak niretzako dira klabe bat eta oso zaila benetan jakitea odako harreman batean profesionala eta edukatiboa eta
baldintzak nun jarri behar diran eta jendeari ze eskatu behar zaion, edo noiz eskatu eta zer eskatu, nezako hori oso muga handia da, oso zaila, nik behintzat kanpotik oso zaila ikusten dudako. Eta azkeneko muga ikusten diot, edo arriskua ikusten diot, azkenean bide laguntza interbentzio individual da, eta da pertsona batekin egiten dugun interbentzio bat. Eta interbentzio individualak oso beharrezkoak dira, baina ahaztu gabe interbentzio asko estrukturalak direla. Eta interbentzio estrukturalak ezin ditugula ahaztu, hemen badago tendentzia bat, pobreziaren aurkako neurri guztiak individualak bihurtzera. Eta psikologikoak eta edukatiboak, baina pertsona baten gainean egiten dugun interbentzio bat. Eta horrek horiek behar dira, baina behar dira ere aldaketa estrukturalak lan merkatuan, etxebizitzaren merkatuan eta leku askotan doan. Baita ere Aitor izan du, intzidentzia politika izan nahi du, ez pentsatzea konpondu nahi ditugun arazoiek edo erantzunen mandiei digun arazoiek ez direnik konpondu behar beste politika batzuetatik. Azkenan gu edo duzuek egiten duguna da arazoiei arazoak sortu dinean nolako irtenbide bat eman. Baina azkenean ez dugu asko behar enpleguaren alorrean, osasunaren alorrean, extranjeriaren alorrean edo etxebizitzaren alorrean arazo estruktural asko ditugu da eta horiei ere begiratu beharko gainera. Bueno, bai, lehen komentatzen abanean testuinguruarena apur bat estrukturaren ikuspuntutik planteatzen eban, ez? Egia da, bide laguntzan jartzen garenean, pertsona ondoan jartzen gara, eta hori, lan hori egokia da, eta testuingurua komentatzen abanean apur bat hortik zetorren kontua, ez? Zein da struktura, eta strukturak ze aldaketa behar da ez? Bai, etxebizitzarena, komentatu dozue, hezkuntzaren ade bai, eta hori gizarte moduan zer nahi dugu eta zelan orokortasun horretatik sistema ezberdinak bere bete beharrak aurrera eta ez. Eta gero, motak komentatu duzuna, ze motak, agian nik hau bide laguntzaren ezagutu neban bere sartuen bitartez ez. Eta berez, lan egiteko metodologia da, lehen komentatu dugun moduan, eta, agian bai ez, agian gizarte langileak formakuntza bat dabe, baita gizarte hezitzaileak, agian formakuntza, arlo guztietan beharrezkoa da formakuntzaren jarraipena, eta arlo honetan be agian, sakondu ez, zer da metodologia hau, zer lan mota egiten den, eta, ados nago zoa komentatu duzunarekin. Eta gero, lehen komentatu da ez, administrazioak eta hirugarren sektorearen arteko harremana. Nik bueltatzen az, 2015ko dekretu, zorraren dekretuaren puntu horretara ez, hortik, administrazioak bete behar batzu dauzka eta hori da egin behar dabana, eta gero hori zelan gauzatzen da, hori zelan egiten da. Administrazioa dadoka aukera bere baliabide propioekin egitea, hau da, bera kontratatzen da oso langileak eta bera zerbitzua zuzenan prestatzen da, edo subkontratatzen da zerbitzua enpresa bati, edo hirugarren sektorearekin harremanetan jartzen da, eta komunitatean existentzen diren lan motak, bai Caritasek egindakoak, Barakaldon beste elkarte batzuk badakoguz, egoiztik izate baterako, eta barrez. Eta haiekin harremanean jartzea eta zelan bermatzea dekretuak esaten daban zerbitzuak bete behar duguzela. Eta hor dator Raquel komentatu abana ez, aurrekontuarena, kudeaketarena, ze zerbitzu lehenago eta zeintzu geroago, eta, oin ja, nik usteot gai honetan, ja aspaldiko partez, eta hiru liburuek izen laguntzarekin, egindako ikerketak
kalean ziren pertsonen ikerketa eta gero apur bat horren gainean jaurdunaldiak eta data bestea, horrek ja main gainean jartzen ari da eta zaila da beste alde batera ikustearen egitea, ez? Orduan, ja gaia main gainean dago eta kontua da, zelan preizitzen den lana, ez? Aurre kontua baldintzatzen dabe, gu Barakaldo, giltza proiektua ezagutzen dugu, oso baliogarria ikusten dugu, baina udaletxea bezatu baterako, momentuz alde horretatik, ez dago erantzun bat zuzena denbonez. Bi galdera. Lehen hitz egin dugu apur bat zelan zen beharrezkoa gure lana aurrera ateratzeko koordinazioa eta sare lana, orduan galdutuko dizut hori zelan ikusten duzuen koordinazioa, sistema ezberdinen artean, esan dugu pertsonak behar dituela sistema ezberdinen arteko uztarpena eta lana, orduan zelan ikusten dugu koordinazio hori, eta norantza goaz sare edo gizarte zerbitzuen sistema bezala. Koordinazioa aipatu dozuenean niri mail desberdinateko bururatu zaizkit. Gu, udala bezala gaur, lehenengo arretako mailan. Kompetentzialez, udalan gauz, gure bizita, gure bilbotarrei, adibidez, gure kasuan eman behar diegu zerbitzua. Bai, ondinoz dugu aipatu eskubidearen izena, eta bai pentsetan doki de laguntza bada, eskubide bat, pertsona daukana. Eta etortzen badala gure zerbitzuen gana, eman behar dioguna, eskubideak pentsetan dut bai mai gainean jarri behar dugula. Koordinazioari dagokionez, alde batetik dekogu administrazioen arteko koordinazioa. Josebak esan dauenez, gu gauzartute, Eusko Jaurlaritza, Diputazioak eta udalak. Eta hor, dekogu gure koordinazio mailak edo eduki behar doguz. Horti badatoz bai mugak, lotute. Zelan dekoguz banandute kompetentziak, zerbitzuak, zer da lehenengo arreta, zer da bereizeko zerbitzuena, orduan bat da administrazioarena, udalan bertan bai dekogu koordinazio egiteko, dekogu urbanismo, osasune udaleko, zail asko dekoguz eta beti ez da erreza, segurtasun zailarekin hasten zarenean berbetan zelan planteatzen dozu zen etxegabekoen kasuak, euren ikuspuntua guztiz ezberdine da. Eta azkenean guk azaldu behar diegu zelan planteatzen duguz gauza, zergatik ritmoak egokitu behar duguz, bakoitza deko bere mantra, bere realitatea eta bere modu ikusten da dagoen zerbitzutik. Hori dago lotuta administrazioarekin. Beste sistemakin bai, Osakidetza, Justizia, horregaz dekogu beste puntu bat koordinatzeko. Eta baita ere hirugarren sektorekoekin dekoguz beste mai batzuk. Agia da koordinazioa superpotente da, baina lan asko ematen deuzku eta denboraz, kasu bati burutziz egiteko egiten badozu olako mai intersektoriala, pertsona asko gagoz eta adosteko gauziek ez da erreza, baina beharrezkoa bai. Erronka bezala ikusten dodaz orain dekogu zen egoera, Josebak esan dagoena kompetentziarena, muga zelan dekogu zen jarrita kontingentziak ez da, pertsona bat izan alda, etzen gabekoa, baina agian dago justizian beste kontu bategaz, edo ez da inargia, aipatzen dozunean kontingentziak argi geratzen da, zer da babesa eta ez babesa, baina gero pertsona bateko zunean ez da inerruza. Eta zerbitzuak dago diseinatute kontingentzia bat atenditzeko. Eta beti gauz, superberezia izango balitz bezala bilerak egiten eta azkenean esaten dozu. Beti egin behar badoguz ez da inberezia izango. Excepzionala bihurtzen da norman edo, zuk aipatu duzunez, pertsona bakoitzaren bizitza ezberdin da eta azkenean hori da kontutan hartu behar duzuna. Alde horretatik gauza asko dekoguz landuteko. Eta
bai orain dagoen pobreziaren egoera, edo dekogu orain profil berria kaleetan, bai erronkak markatzen dauzku zelan norantza joan behar gara sistema bezala. Egia da horretan gabiz, baina lanpillo dekogu langinoko eitzeko eta adosteko guztizion artean. Eta bai parte hartzea, no zelan beste zerbitzuetatik ikusi behar dugu zelan integratu aldo guzen pertsonak edo zelan diseinatzen dugu zen polikiroldegiak, eskolak, gauza asko, no? Ez dakitea. Bai, nik uste dut hor bide laguntzan dagoen profesional bat horrelako sare eraikitzailea izan behar da. Eta orain Rakelek aipatu duen guztia oso adibide polita da, ezta? Logika dauka, azken finean pertsona eta bere pertsonaren ibilbidea bat da, eta inguruan daukan hor errekurtso edo egoera guztiak harmonia bat eduki behar dute. Batzutan topatzen ditugu pertsonaren ibilbidean koordinazioa ez dagoenean beste talde batzuen artean agertzen gara egoera oso surrealista batzutan, ezta? Eta pertsonaren ibilbidea ulergaitza da. Orduan ez dakit zelan esan, bide laguntza lortzeko importanteena da kontestua lantzea. Ez bakarrik pertsona, baizik eta kontestua lantzea, eta kontestuan egin behar dugu lan. Horregatik, bihurtu behar gara sare eraikitzaileak. Eta sareak eraikitzen dira 3 mailetan, makro, meso eta mikro. Makro izango zen Rakelek aipatu duen gauza asko, arlo politikoan edo olako egiturak koordinatuta bihurtua. Meso izango da lantalde txikiak eta hori olako esperientzia polita dauz, nik uste dut Bizkaian ere Osakidetzarekin edo beste lantalde, beste pertsonekin, beste profesionalekin egiten dira oso lantalde heterogeneoak eta lan egiten dira kasuak eta gauza asko, ezta? Eta hori esperientzia polita da. Eta mikroa profesional guztiak eduki behar du olako agenda luze bat eta telefonoak eta kontaktuak eta jakin behar du nori deitu behar dio eta sare guztia ezagutu pertsonalki, ezta? 3 maila horiek landu behar dira koordinazio arloan. Bi galdere erantzun da eta koordinazioaren mailari buruz nik bi mugimendu ikusten ditut pixkat elkarren artean pixkat kontrajarriak. Alde batetik dago mugimendu bat defenditzen duena esklusioa eta azterketa multidimensionala dela eta orduan beste sistema guztiak bere gain hartu behar dutela, orain arte bere gain hartu ez dituzten arazo batzuk edo ikuspegi batzuk, bai etxebizitza, bai enplegua, bai osasuna, bai hezkuntza. Eta zentzu horretan kontutan hartu behar dute horrelako pertsonekin lan egiten denean beste baldintza batzuetan, beste egoera batzuetan datozela, beste baldintzapen batzuekin eta ezin dutela beste edozein pertsona batekin bezala lan egin. Orduan, alde horretatik nik uste aurrera kala txiki bat ematen ari garela eta gero eta erresago dela esplikatzea etxebizitza sistemari etxe gabekoen arazoa, etxe gabe arazoa dela, etxe arazoa dela, ez dela, edo osasunaren munduari, nik uste poliki hasten direla ikusten azterketa egoera batetan beraien zerbitzua garrantzitsua direla eta zerikusia handia daukatela. Orduan, horrek ditzen da nik uste dut, pixkat aipatu dugu lehen eta orain Borjak esan du zein orduan gizarte zerbitzuen papera, gizarte zerbitzuen papera da, sare hori, zuk esan dezuen bezala, sare eraikitzea beste guztiak harremanetan eta sare batean jartzea, Fernando Fontola batek hemen badego, ez dago hemen, kanpoan dagoelako, baina esango liguke, igual ez, eta Fernando egin du oso refleksio interesantea gizarte zerbitzuen objektua zein da, eta objektu eta papera zein da, eta berak, ez dakit ondo laburtzen duen, esango duke ez, bakoitza badauka bere papera, eta gizarte zerbitzuek badaukate bere papera, eta ez da sarea engrasatzearena. Eta nork engrasatzen du sarea. Pertsona baten bere estatu batuetan
broker ditzen zaie, ez? Como el que acompaña, bueno, da nik uste bide laguntzaren ikuspegi bat, ez? Leku guztietik nor hartzen dezun pertsona horren ibilbidea estrukturatzeko. Orduan, nik uste badaukagu da diskusio bat oso teorikoa ematen duela, baina gero ez dela horren teorikoa, ze bakoitzaren funtzioekin zer ikusia dauka, dela gizarte zerbitzuen objektua zein. Eta gero, noruntzaroa gizarte zerbitzua sistema, nik esango duke epe motzera, goazela, batez ere lurralde antolaketari ikusita eta aipatu ditugun kompetentzia arazoak ikusita, goazela nolabaiteko eksplosio batetara. Nik uste dut ezin dugula jarraitu 10 urteko esperientzia honek erakutsi digula gauza asko eskubide bezala planteatu nahi baldin badira, gaur egun daukagun antolaketa kompetentziala ez daukada zentzurik. Ez daukada zentzurik eta orain dela 8 urte etzan ikusi olako aldaketa bat egitea, baina horrela jarraitzen baldin badugu, udaletxeen papera jarraitzen baldin baduzuten gaur egun dena, eta foru aldundien papera gaur egun dena eta gobernuarena gauza horiek ez duen badira aldatzen, era batean kriterio batzukin, direzio batzukin edo ez batzukin, horrek eramango ditu gaur egun gauden paralisira. Nik uste, edo aldaketa handi xamar bat egiten da, agian ez duela legearen aldaketa eskatzen, baina aldaketa handi xamar bat egiten da, eskumenak banatzeko irizpidetan, edo jarraituko dugu izaten, sistema bat ez dira inoiz izango. Bueno, koordinazioaren gainean, betikoa ez, ikasten ari garenean koordinazioa zona dela, eta gero lanen hasten garenean, hor datoz ja, teoria praktika eroan behar dugula eta ez dara inerreza ez. Egia da, sistema arteko koordinazioa dagoela alde batetik, ez? Etxebizitza, enplegua, osasuna eta bar, gero, bai, gizarte zerbitzuetan, ontsi bertan, udaletxe daukan kompetentzia eta zelan uztartu eta zelan koordinatu foru aldundikoen kompetentziarekin, horbe beste arlo interesantea dau, eta gero egun horreko trabazunean, hau da, profesionalen arteko koordinazioa pertsona batekin lan egiten ari gainean, ez? Sisteman arteko koordinazioa, nik uste dut apur bat natorrela Josebak esanakoarekin, uste dut sistema bakoitzak bere ardurak hartu behar dauzala, eta gero hortik aparte, lagungarri izango gara bez, baina etxe bizitzara ez bada, etxe bizitzak erantzun bat eman beharko dago. Gero, udaletxe eta foru aldundiko koordinazio hori ez, teorian hor ondo jarrita dago, baina lan egiten dugun pertsonekin esparru honetan ez dira adineko batzuk zain dago zelaia noiz ditzen garen ez, eta atea zabaldu eta kafetxo bat nahi duzu eta ez pertsonarik oin agertzen dira, lan bat egiten ari gara, desagertzen dira, aurrera pausuak, atzera pausuak, udaletxetik lagundu foranduenan juteko eta bidean galtzen dira, eta hori da errealitatea ez. Eta gero, egunerakotasunean, nik uste dut esperientzia polita dago zela ez, eta Barakaldun bertan, eta adibide moduan jarriko dut, bide laguntze kontzeptu honetan egindakoa da, eta giltzako bi hezitzaileak badaukate esparrua bilabide probein koordinatzen dira, gizarte langile eta hezitzaileak Barakalduko udaletxeko hezitzaileak giltzakoekin, jantokiko arduradunekin bebai, eta gero badago osasun zentroko arduradunak be, eta hori da adibide bat ez. Eta gero norantzadoan, Ireipez. Agian Joseba zuk esan dozunarekin hor nagoz, zer gertatuko da, balio zelan kudeatu eta pentsabako da. Ariketa polita, mikrofonarena. Bai ingurua izteko galderak bukatzeko eta Euskara eta gizarte zerbitzuak jorratuko dugu. Orduan,
Alde batetik, zelan ikusten dugu euskaraz lan egiteko aukera gizarte zerbitzutan, ze gaitasun izan behar ditun, edo tal, erabiltzaileen ezagutza, eta honek ze aukera ireki ditzake euskaraz egitea. Ze aukera ireki ditzake euskara egitea gizarteratzeko. Erabiltzaileak, bale? Goaz. Ni lotuko dut aurreko galderakaz eta pentsetan dut euskara bebai eskubidea bat dela. Orduan, bide laguntza bada eta euskaraz egitea baita ere. Euskaraz lanitzea gizarte zerbitzuetan, ez da bat ere erraza, hori badakizue. Azkenin hau prestatuteko be, egon behar zara bilatzen, oitute gauz beti, erderaz egiten agian pertsonekaz harremanetan, ezen bestez, informala benez, beti lotzen dugu euskara edo, pentsetan dut nik, harreman informalekin. Gero ja administrazioarekin edo lege bat irakurri behar badozu edo bilera batera basoaz koordinatzeko edo gauzak aipatzeko kostetan da askoz gehiago. Bai, jotake, no? Egin behar dugu, jarraitu behar dugu edo leku batzuetan hasi. Bai zerbitzuetan argi dekogu pertsona bat baldin badator euskaraz egiten, erantzuna eman behar diogu euskaraz. Baina gero bestaldetik dekogu zen dokumentazioa edo metodologia ondinoko ez dago garatute. Eta bai laguntzen deuskula euskara jendeari hurbiltzeko, jendeagaz egoteko eta hori bai aukera bat dala. Hola, ikusten da momentuz. Bueno, Zubietxe elkarte bezalako, elkarte baten, zoritxarrez euskara ez da beharrezkoa. Eta hori egia da, eta hortik abiatu behar gara hausnarketa guztiek. Moldatzen gara, perfectamente, gaztelaniaz, jendearekin lan egiten, eta oainik ere, nik badara landetak izan bat urte lanean, eta ez dut topatu egoera bat euskara beharrezkoa zela. Horrek esan nahi du, Rakeleko oso ondo esan du, eskubidea da, eta euskara lantzeko eduki behar dugu ikuspuntu apur bat politiko bat, eta hori gabe nire ustez ezkoa senyora. Nire ustez ez da kasualitatea Euskadi, Euskal Herrian, gizarte sozialak eta horrako elkarteak apur bat, aurreratuagoak daudela beste lekuekin konparatuta, ez da? Administrazioan eta beste lekuetan. Nik uste dut, komunitate zentsu bat daukasunean, leku baten horrek errazten du horrako lanak egitea. Eta euskera da ardatz oso importantea gure herrian, komunitate bat sentitzeko. Beraz, nire ustez, ez dakit nola esan, epe luzean harreman hori badago euskera eta zerbitzu sozialen artean. Beraz, nik uste dut alegin apur bat, baina alegin apur bat egin behar da euskeraren alde. Gainera, euskera, esan behar da, batzutan dokumentu ofizialentzat zaila dela. Euskeraren egitura bera ez da erraza, esaldiak aldrebez daude, esaldi oso luzeak egitzen duzunean. Nire ustez, euskeraren arazoak ditut dokumentu ofizialak egiteko. Aldrebez ez, baina benetan da, esaldi luzeak egiteko, zerra pelota da. Eta Alemaniarekin, esan nahi dut, nahi sartuko horrek. Beste alde batetik oso, nire ustez, hitz politak dauz euskera gizarteratu, asko gutatzen zai, eta ez dut itzulpenik, deraz ez da, gizarteratu. Eta horrekin ja, definizio oso polit bat egin duzu gure donarekin, ez da. Horregatik, nik uste dut, dokumentu ofizialak eta hori beti gaztelani mentalitatearekin egin du eta euskara da horren itzulpena. Euskararen mentalitatearekin egiteko dokumentoak igual gaur egin duzuena hasi dokumentoa idazten euskaraz, baina, horretarako falta da ez da, baina, harmonia hori lortzen dugun nola baita.
Bueno, bai, nik ere aipatuko nuke bi esparru bezala, ez? Bada, atentzio zuzenean euskarak eduki dezakeen balioa. Eta egia da, ikoizak ere ikertzen baldin baditugu, euskaldunen artean pobrezia eta bazterketa askoz txikiagoa da, hori hasteko. Pentsatu dezakegu euskara dela faktor de protección frente a la pobreza. Bueno, ez da horrela izango, baina argi dago eta Gipuzkoan egiten dugu enkuesta batean hori gurutzaketa hori egiten dugu eta argi dago eta ez da oso gehiegi ezagutu da Euskal Herria jakiteko euskaldunen artean pobrezia eta bazterketa tasak askoz ere txikiagoa dela. Orduan, nik uste gure bezeroak batez ere ez dutela euskara ezagutzen. Orduan, zentzu horretan euskara eskubide bat izan daiteke, baina behar bat bezala ez planteatzen. Beste gauza bada, gero eta gehiago definitzen dugula ibilbide hauetan, inkluso ibilbide hauetan kulturak daukan garrantzia. Kulturak eta askorentzako lana ez denez izango inoiz benetako helmuga bat, kultura badela benetako helmuga bat eta kultura gure herrian parte handi batean euskara dela. Orduan, euskara eta euskal kultura integraziorako tresna bat bezala erabiltzea oso ondo iruditzen zait. Pentsatzea euskara benetako eguneroko atentzioan beharrezkoa dela, uste dut ez dela oso errealista, zeren euskaldunek eduki ditzazketen inklusio arazoak bestera batekoa dela uste dut normalean edo kaso gehienetan, eta batez ere etorriko zaizkigu, inkluso gaztelera ere, etortzen zaizkizue, gaztelera ere ezagutzen ez dutenak. Gero nik uste dagoela beste refleksio bat, Borja planteatzen zuena, tresna eta refleksio eta dokumentuak eta barkuk gauza asko publikatzen ditugu, aldizkariak eta txostenak, eta nik beti daukat sentsazio bat idazten dugula erderaz, gazteleraz, eta gero dirua dedikatzen diogula inork irakurriko ez dituen dokumentuak euskeratzea. Gaina beti berandu, beti diru bat aurre ikusi behar da, gaiari buruz ez dakien norbaitek dokumentu hori itzultzeko. Eta hori egingo da legeetan, boletinean, txosten guztietan. Guk beste kasu batzuetan pentsatu dugu, adibidez, guk egiten dugun aldizkari pare batean, idatzi behar gauzak euskeraz eta erderaz. Eta euskeraz eta erderaz irakurtzen duna, bietan irakurriko ditu. Eta bakarrik edo, todo kasu lagupen txiki batekin. Baina, bueno, dena sistematikoki itzultzea, uste dut, benetan itzultzalei seguru asko laguntza handi eman die, baina bestentzako uste dutela dirua galtzea. Eta nik uste dut saiatu beharko ginetekela euskeraz gehiago idazten, euskeraz bilerak egiten, euskeraz ez dakitenek euskal bileretan hala nola edo alduten moduan integratzen, eta gauzak euskeraz idazten. Baina beti dena bi hizkuntzetan idatzi egar izatea uste dut benetan dela diru galtze bat. Bai, nik uste dut... Bai? Denbora be aldatzen ari direla, ez? Nire kasuan ikasketa guztiak gazteleraz egin dutuen, orduan, oinarriz be, euskeraz idazteko eta artikuluak prestatzeko eta oinarriko gabezi bategaz hasten naiz, eta gero gainera, gero segun lan esparruan gaztelera erabiltzen bada, hizkuntza iaia bakarren moduan, ohitura hori lantzeko aukera litzagoa kasuz, ez? Orduan, nik bai uste dut hizkuntza bera gizarteratzeko erraminta modu batean hartu daitekela euskera, inglesa, frantsesa eta azken batean kultura bera, ez? Orduan, euskera bera erabiltzearena, azken batean ze espazioetan erabiliko duzu. Agian hori, komoduko espazio bat sortzea eta uste dut, abiapuntu interesgarria dela, ez? Adigide polita eta abiapuntu interesgarria. Eta, itzultzearena, nik uste dut dokumentuak euskara sortzea beharrezkoa dela, bai, ez? Oin, zein da era, ez? Planteatu dena, dana euskeratzea edo artikulu batzu gazteleraz, beste artikulu batzu euskeraz eta bestera batera lantzea, hori aukera bat da, ez?
Ni bai igertzen ari naizela, lan egiteko momentuan jende gaztea ja elebiduna dela. Orduan aukera daukagu gaztelera eta euskera biltzea. Hor lantaldeak sortzen direnean eta momentu batean euskalduna baldin bagara guztiok errezago daukagu. Gertatzen dena da ohiturak asko markatzen dabala eta gero terminologia guztia barneratuta baldin badaukagu gazteleraz, esfortzu berezi bat egin behar dela gero euskera buruko txipori aldatzea eta euskera zerabiltzea. Eta gero jendeekin lan ari garenean, euskalduna bada edo ez bada, bera sartzen den hizkuntzarekin aukera izatea erantzuna bai gazteleraz edo euskaraz ematea ez. Honetaz, bi gauza. Alde batetik eskubide bat da, eta nik usten dudana da askotan ez dugula kontutan hartzen. Eta egia da euskaldun gutxiago etortzen direla gure zerbitzuetara, baina etortzen dira. Eta hor ez diogu euskerari aukerarik ematen. Eta hor zeo zer galtzen ari gara. Ze arretarako ere onuragarria izango da, hori argi dago. Hori alde batetik. Eta beste alde batetik, zelan bizi izan dugun guk argitalpen honen egitura eta zelan egin dugun eta zer gertatu zaigun. Zezan duzu gauza bat, egia da, askotan itzultzen duenak ez daki horretaz ezer. Eta, klaro, ikusbideak hau egin du euskeraz, bidali dugu itzultzera eta itzulpenak askotan zentzua galtzen zuen. Orduan, pentsatu, zenbat dekretu, lege, ez dakizer, izango dugu agian euskeran txarto itxulita, ezta? Eta zentzua galduta. Hori anekdota bezala, ez? Kontua da, guk ikusten dugula ere bidea luzea dela, eta hau bai da beste kultura bat barneratzea, egiteko kultura bat barneratzea, aukerak badaude, eta guk frogatzen ari gara, aukerak badauzela euskeraz lan egiteko, egia da bide ezberdinak jorratu behar direla, eta olako espazioak baliatu behar ditugula, eta azkenean espazio euskaldun ezberdinak badaude, kontuan da zenbatetan zabaltzen dugu aukera elkartzeko, ezta? Gaur adibidez, unibertsitatea daukagu hemen, ikasleak, langileak, etorri zarete zuok ere, alor ezberdinetatik, baina badaude aukerak. Orduan, olakoak agertzen badira noizean behin, behintzat ikusiko dugu aukera ere badagoela, ezta? Adere hori buruz, ez dela asko pentsatu, nik gauza bat esango nuke. Adibidez, guri gertatzen zaigu segurera zelekuetan bilerak naturalki euskaraz egiten direla. Eta beste leku batzuetan bilerak naturalki erderaz egiten direla. Orduan, nik bai uste dudala, adibidez, nik neuk egiten ez dudan zerbait da, asko zase proaktiboagoa izatea euskara erabiltzen. Eta ez hainbeste itzulpena baizik eta ia inor gai izan da ez ditu ponentziak euskaraz egiten. Eta asko, orain dela gutxi arte, nik orain hasi naiz ikusten ja jendea hasieratik guk, nik uste batzutan ni neu eta patetikoa da kaixo eta gure euskaraz esatea eta beste guztia erderaz. Ez dakit. Hori, aitite eta mama esaten dutena, baina bere guztia erderaz. Orduan, igual, proaktiboagoak izan beharko nieteke, ponentziak euskaraz egiteko, zuzenean, eta bilera batean esateko, hau ze hizkuntzetan egingo dugu. Euskaraz, norbaitek arazoa dauka bilera euskaraz egiteko, hori ez baldin bada egiten, uste dut hori importanteagoa dela dokumentuak itzultzearena baino, eta dokumentuekin berdin. Artikulu bat egin behar da, egin proaktiboa izatea euskaraz egiten zen. Nik uste gero jendeak ulertzeko inorrez da geldituko ponentzia bat ulertu gabe edo dokumentu ulertu gabe euskaraz dagoelako. Orduan, paus hori emango bagenu, bilerenanik oso importantea ikusten dut. Gero eta errezagoa da, aitorek izan dut bezala,
bilera bat euskaraz egin alitzatea, zergatik ez dikea pixka militantago gartzen da esaten dugu. Gaituen bilera hau euskaraz egingo dugu inork ez baldin badu arazore jartzen. Eta agian, gero egia beste gauza dagoela, jende hobeto espresatzen da erderaz. Eta bilera askotan, batzutan, nik ikusten dut, zaitasunak ditugula, esan nahi ditugun gauzak esateko, hori ere kontutan hartu behar da. Batzutan bilera batzuk oso ordan hori zaila da, baina proaktiboagoak izatea agian posible da. Gauza bat aipatuko nuke, gero da sistemaren arabera, seguke udalean aurkezpenak egiten dozu agian anbulategietan, eskoletan edo gizarte zerbitzuetan. Eskoletara baldin basoiez, ez dozu ez da pentsetan erderaz egingo duzunik. Beti prestatzen dozu materiala eta dana, hezkuntzan dana dagolako, euskeraz eta ja oinarrituta dagolako. Beste sistemara baldin basoiez, igual aukera eman behar dugu, eta segun eta anbulategiaren arabera, edo zein auzoan dagoen, edo zein motako profesionalak edo bezeroak ditugun, moldatu behar dugu hitzaldia edo dekogun esparrua, baina bai nabaritzen da sistema ezberdinak gara, alde horretatik. Bueno, galderak egiteko aukera daukagu orain. Arretxu.